Egun garrantzitsua da gaur. Erremontatzera goaz. Ez da erraza ulertzen, baina batzuetan, galdu eta irabaztearen arteko dikotomia zaldenduta jokatzen dugu. Eta horrek ez gaitu ezberdin egiten. Koloreak berdin sentitzen ditugu. Pilotakadak indar bertsuz jotzen. Pausoak determinazioz ematen. Denontzat egokitu gabeko gizarte batetik jaso dugun lezioa da. Bizitza zaila denean bai, aurrera egiteko gai garela erakusteko behar horri erantzuten diogu. Barne indarrez eutxita, pilotakadaz pilotakada erremontatuz. Hori baita benetako erremontada, ilusioz erreakzionatzea. Ilusioa eta inklusioa. Eraikitakoa birplanteatu behar dugu, eta berreraiki zegokitu. Hori bai partida. Eta ez 22 bakarrik, beharrezkoa den muturreraino baizik. Grina eta gogo berberak ditugu. Goazen elkarrekin inoizko erremontadarik garrantzitsuenaren bila. Kirola egitea ohikoa da.